Ikusentzuleo ongi etorri. Zemozate, hemen Tasio Sudupe Landiatik, Elden Ring, urrezko zuaitzaren itzala, Shadow of the Archery DLC entzutetsua, jokatzeko asmoz, ez, zer itzaizu, aizkidok? Bueno, espero dana martxan ondo entzongo ala, sartzeanak esango igu, ostia! Bantxo kontura naiz, kriston akatsa indet. Ez dut jarri, ezer txata irakurtzeko. Mobila jarri horko du. Ordenadorea berren hobeto ez. Zer itzaizu. Baina, mobila bateri gutxikin dago. Mobila baina oso tontoa, azken aldin ez dit kargatzen, ez balin ba bateria gabe gehatzen, guztutzearen, orduan hastea kargatzen, bestela ez. 12an nabil, eta ez dakit funtzionatuko dugu, asuntonek, adiskideok. Igual urbildu inberdetzea kargadoria. Kargadore... Horren gotena hor kargatzen eukikoet, ze... Hauket kargadore... Ari gabeko kargadore hauetako bat. Eta hor ustez kargatzeula nahizta piztuta egun. Zaila, nama okurritu txatan asuntua. Ordenarekin ohitutan abazken aldi noi PlayStationetik hain naiz. Zuzeneko aiten da, bueno, en fin, bakizue. Suduperen txorakeriak, adiskideok. Ea, ba, zitalko dago zuzenen. Txarra izatea koinziditzea. Baina, bueno, ala tokatu bat, en fin. Bale, emate hau badabilela, onontzuta labintzat, xikiera. Eta dizkideok, a ber, txata, bale, hemen ikustea, ja, jarriko hemen. Soilik txata. Solo txat. Eta hola, norbait sartzean ematiak. Emate jo, eta ikusitet. Vale, behitu, horrenik lehenengo komentarioan ikidatziatena da. Vale, ba bueno, momentu zelo utziko du. Alboratua eta ikustatenen txaten zozidatzi zuela, biratu ingo eta listo. Takitxo! Ara, idatzi bote batek. A ber, aurre ondo funtzionatzen honekola. Gabon ilargi, zemuz geha, zemartxa, Shadow of the Archery. A ber, liada bat indet ilargi. Mobila, ez zait okurritu ze txata irakurtzeko ze dispositibo jarri behar non. Eta... Bale, ondo posten naiz, ondo ikustela eta ondo entzutela, erki. Ze dispositibo behar non txata irakurtzeko ez hortan pentsau zuzenekoa ireki aurretik. Eta bain mobila jarri daiket, baina bateria 1,11an dago, eta ez da kargatzen, ez balin ba itzaltzen. Ez balin ba bateria ustutzen ez da kargatzen, hola, tonto jarrita dago. Tontito jarrita azken aldi mobila, 2008koa da, eta ja, ba, bueno. Obsolescentzi programatuen fasen hasi geha. Joder, guantxen etorre, kablia milan a ber kabliakin azkarro kargatzen. Desastre, streamerra, desastre dabil. En fin. Enchufatuko etorta, eta ber, uste kargatuko unikan, baina azpare. A ber, nese deskargatu zaitez, ba. Ez, keba, enchufatzet, baina ez du kargatzen. Gainen utzita bai, wireless gisa. Ba, bueno, ez dit gehiago kargauko, baina bentsat ez da bastauko. Zer esatezue, a ber. Zure zuzenekon sartu, mobilen, bai, hortan, ala nago.
Gertu, etzo entxufeik, bai, entxufia badut, baina azken entxufetik ez du kargatzen entxufetik, ez que tonto da, mobil hostia hori, tonto da, en fin, entxufetik kargatzeit bakarrikan bateria ustu danen da itzale indanen mobila. Tontakeia, kristona, kriston tontakeia. 2020koa da, gizajoa hau, eta orduan, bueno, kexati da bil. Bueno, ez ditela kargatzen txatak, hau normal eritzen zaizu. Ez dut ikusten hain, zidatzi zuen. Ordenadorea, piztu horko eta azkener. La hortzia. La hortzia. Azkenengo parea komentario ez dut irakurre. La hortzia, Ondo nere zuzenekoa, hostia. La hortzia. A ver. Muy bien, gero. Jostunarena, desastre. Bestia playko txata aktibatzia. Eski horrek kriston nazka bat eitz, txikitu ite gut magena. Hori ez, por encima de cadáver. Por encima de mi cadáver. Eta teleiztan ikusiko zu, gaun daule maler, gaun elergi. Playko txata aktiba, beste mai gain batean agian. Estatu lertu. Hola xe segiko dugu. Edo ze, igual ordenadorea jartzet. Igual hemen ordenadaren bauket lekuaren ordenadorea jartzeko gila zen. Venga. Bueno, zeitu nasiko barkatu ikusuntzuleok. YouTube eta PeerTubeko ikusuntzuleo ire barkamenak eskatzizkizuet. Txapuza honeatik. Baina, bueno, lehenengo minutuak dira eta gero ya nivela nago. Ordenadorea piztuko ez, jarriko txata eta venga. Entxufa hori merkoa, ordenadore hostia hau eta... ezke hemen ondo ikusuket ordenadoretik. Hala denbo guztien biztan daukez gaina, ibili barren jarrita kendu eta... Laurok! Bagoaz, bagoaz. Hostia. Ze entxufe atera. Izatea... Asunto pixka delikatua. Ze entxufe atera, haber playa deskonekta behar non. Baina ez, ondo asmateo. Ondo asmateo, dizkideok. Bueno, bagoaz, bagoaz. Hau pasu dupe, bagoaz. A ver, nola izatea... Chat... nola da hori. Chat sudupe... Nola da hori... A ver... Piztu maka, eta hor jarri zure zuzenekoa eta txata irakurri. Bitartin nontxan, eta horuztet goiko izilaguna iritsi dela, behak inen behar dut. Setxunez bueltan. Animo, oilarko du... Animo zure etxe asunto kudeaketan. Ondo... A ver, chatbox supe horola da hori, chat... eske ez dauket hemen gordeta, me cago en dioro. Nola izatea Twitchen nire txata irakurtzeko? Adizkideok. Bakizu hori? Hau pakatuki nabarra, zemuz geha sufrikario ring, paliza bat eman eta vuelta. A ver, bakizue nire txatea sartzeko... Nola dan? Chatbox... Nola da... Tazio... Chatbox... Jaseus... Batzen... Parka ez dakit... Igual Firefoxen gorreta oket... Nola izatea hori... Jode, ez da bedukura eta ordenadore honetan. La hortzia. Bere garaian zitalko bialdu zean. Jesus. Eske chatboxe nola zen, hostia. Jesus.
Trackets nabil gaur launok. Bueno, Twitcha sartuko naiz sin más eta hortik, ez? Era bat dago jartzeko txata bakarrik. Hola, jartzezu navegadoren txata bea bakarrikan. Hostia, esilik nahi. Hostia, Twitcha sartu daia erdaldun batzuk azertzea izketan. Dios. Automatikoki. Bueno, lagunok. Pop-out, hori, pop-out. Tasio zudupe chaturra, pop-out. Hori da nahi nuna. Ah, jarri berriz, a ver. Ni jarriko dugu nagoela gas. Eskola hemen ja saltza zait. Ah, no, vale, eskerrik asko. Hoixe nahi no. Asko gustatzen zait, zea hori, formato hori. Ze hor txata tope oso ondo ikuste, gaina honditu indaiket. Nola honditzeko. Handi jartzet, eta hola da, biztan handi, karagatzen ordenari antxufa gauta, ikeragarria! Baina hemen algau ze. Ostia, nik ezin dut idatzi. A ber, idatzi da zue, agara saltzean. Ai altzeat idazten. Kapen, tío. Oain ez idatzi, Iepa, estaño. Iepa, gaixo. Iepa, bueno, ya dana martxan dago, Ja, bukatu da mesoiztoa. Dana martxan dago. Gaixo. Ezta, bale. Ondo gaude. Dano ondo gaude. Eta bukatua, txakella, oan ja, beste sufrikario, kaso. Oa pop-outik hartzera, ona doble malber. Eskerrik asko, Hori buruz ikasi behar dut, Twitch.tv, pop-out. Tasio zupe barra chat galderekorra pop-out berdin. Oso ondo. Eskerrik asko, aztera goaz. Bueno, a ver. Zuetatik zein jokatu zu Elden Ring? Zein jokatu zu DLC-a. Urrezko zuaitzaren itzala. Bagoaz. Hasita nagoia, Ja, boss bat pasatu nun, lehenengoa. DLC-ako lehenengoa pasatu nun. Bigarrengoa iritsi nintzen, ja kontura honitzen ez neola bate txetauta. Eta... Zer da, Komentario parea diatzitu zu eta itzaita saltzen oain? Me cago en Dios, Me cago en Dios, Ze pasatzen hemen? Me cago en Dios, Ze pasatua? Itzaita saltzen oain? Pop out! Eintzak! Nei playak jarrit. Pareat komentario gehiago ondiala. Eta komentario horiek nire txaten ez dia azaldu. Zer gertatzen da? Oain, nik idatzi eta neria bai. Bueno, ikustali emazue... Naizela enpanatzen idatzi ezue berriz, bale? Azaitezen beraz. A ber... nongin doazen? Bale, behitu. Dakinantzat, esplikatzei zuet. Ez dakinantzat igual zaila, baina... DLC hau... Ostia, honean jo iritsi naiz? Hela, ostia. DLC hau okraz bana hemen astea. Hemen di jutezea, gozo, sumito bat hartzen. Gero hemendik, eta hemen honea sartzea gaztelu moko badala, gaztelu erraldoi batola. Eta hemen pasatzezu Teatro de la Bestia Divina. Zan... nola zan, lehoi dantzaria bezala. Nahiko bost politia dola. Eta gero hemen dago. Aizue, bertu dut ez dago, martxan dago.
Gero hemen, ni seinalatzen, baina ez dut ikusten. Hor! Teatro de la Bestia Divinan onduan, hemen ikustazue, leku hau, dala gaineko goigoiko katedrala, o gazteluen goiko partea, eta hori da, bilduta da, olako adar beltz batzukin bezala. Eta horre ezin da jo noa ingoz. Horreak gero bueltatu berko dugu pentsatzen hori maldizioa, izatea, hori tipikoa bideo jokutan, ez da indola izan hori nola, seiauta bezala da. Baina tipo magiko pixkatu. Orduan horrea bueltatuko gara momentu baten. Eta irikiko dugun nola bait, beste partea pasauta pentsatzet. Orduan, hau horrotzi nun, eta berri da zen itzan hemendikan, tilintolon, eta zubi hau pasatu nun. Zubi hau, badaula tipikola fuerte bat bezala inda dau, babesakin, da zea, jute zea, eta kriston hemendikan kriston erasoak botatzen izkizue, baina, korrika pasatzen zea, eta, bale, txata da, bil, ondo txata. ¿Qué pasa, chata? Beta horreko berri dauzkat, por cierto. Zer dutzen? Elegante edo? For aro iluminazion reflejoa. Ostia, ez dut behira, hori posible dan txuri beltzen jartzea eta VHS-en efektuekin jartzea, zea, kamera. Probaten berko nuke ez da? Ajustes de la transmisión. Ez da egiten zutezunez, espero baiet. A ver, kendu bai. Ajustes avanzados. Ajustes de vídeo de la cámara. Fondo no cambiar. Efecto. Cómic pixelado. Líneas de barrido. Cámara de juguete. Olo. Buah, cómic oso itxusi da. Ben txikin ikusten nik. Pixeladoa oso itxusi da baita. Líneas de barrido bastante polilla. Eta cámara de juguete itxusi da. No, líneas de barrido kenutzeko dugu. A ver, zemuz. Epa, kaixo! Hau da gure estiloa, lagunok? Ez altzaizu eritzen. Un poco antijuados. Buelta naiz, kaixo jargi. Zer eritzen nire estilo berria. Anti-hook. Estilo klasiko pixkatez. Klasiko, moderno, bakizue modak nola zirkularrak dian, oain berriz estilo horrea iritxik. Filtro ederra, Kurosawa estiloa. Joe, bitu, jaken izan un playa gauza aukela, beti ho lehengo non. Estilo aldaketa. Tasi superen ubide xume honetan. Adiskideok. Bueno, kontatzen nahi nintzen nuni joan. Gaitu, zubi hortatik pasatu nintzen, hemen sartu nintzen, Cruz de Mikella, hemen sartzen hemen olako beste gaztelu moko badago, bitu, el Entzisen gaztelura sartu nintzen, eta Entzisen gazteluan topatu nun, Kamara del Señor Kastileko. Baina, probatu nuna izan zen hemen, iritsi nintzen boss batea eta oso zaila zen, oso zaila zen. Eta orduan kontu nintzen, pixkat, beti ezela, laborantza pixkat imer nula, pixkat gehiago txetatzeko. Ze hemen txetatzeko beste sistema badago, gero esplikatuko izuet, harrapatze dunen hori. Eta kontu nintzen, pixkat esplorauta eta gehiago txetauko nintzen. Orduan, kontu nintzen hemen dikan, jaja, pasan hau, pasan hon bestea, eta hemen kobazulo batea sartu nintzen. Foso del Dragon izeneko eta baina hemen no. Vale, orduan kobazulo baten bar Gaztela leoi da hori, bai, doble moler. Eta kobazulo honta sartu nintzen, eta guain ja kobazulo barruan gaude. Ja indet rekorrido txoa kobazulo barruan. Eta baixe. Eta orduan beraka goaz, kobazulo hontan beraka. Eta ikustezu hor nola, zehoze egosten ari da hor, razpin. Eta segin godu beraka. Baina oso eroso nago, hemen txata ordenaren jarrita. Eta goaz, lagunak. A ber, ni oker ez banago. Ez, handik iritsi nintzen. Ni hor goitek iritsi nintzen, eta bain honea goaz. Eta hemen topateko zer da hau? Zer da flipau, zindia flipau hauek? Venga, etxea bideoak, hostia, ja. Hala. Terminatorreko gaiztua bezala dira. Baina bigarren kolpen jailiteia. Orduan, hemen zer da? Runa el reino de las sombras. Vale, hori ez dakit oso ondo zer den. Txen biratengo dugu horrena. Ez, crear objetos ez. Inventario. Ah, vale, hau dirua da.
Bi dauzkegu gaina, 10.000 unako bi, ez da bate hori, Horrek ez du bate balio gaur egun, Hemen inflazioa onda eta ez du oso diru gutxi da. Eta hau, fragmento de hueso humano. Hoi zer da? Material usado para crear objetos. ¿Te explicazio gehiago? Se encuentra cazando a quienes existen después de la muerte. Lamentablemente frágiles se rompen con la más ligera caricia. Ezur puska. Ole. Ez da asko peatzen nire kamaran estiloak jokuakien, Retroako da gehiago estilo hori, baina, bueno. Ja bain estilo bat hartzezunen, betirako horrekin segi bera dota, xea. Ba, mendikan, Hostia, ni gustatzen mendik etxe berdala, Ose. Bai, ez da, ni oso okerrez bali manao. Iskin jontatik etorri gea. Bai, ez da, bai, ni mendik iritsi nintzen. Bai, ni beraka jonez, klaro, eta beraka segitu behar dut. Ostia, ze ondo ikustaten hemen, eske telebistatik oso gertu no? Eta normalen dauket telebista bat, beste batan dauketen handigoa, baina urruti, sofan... Eta bai nago gertu, eta dana irakurtzeko taula... Oso ondo ikustaten hemen. Bale, hor gaizto batzu daude, horrazpin, ikustezue. Ondo ikustezue, Eta... Venga, saltengo dugu. Ez izan, me cago en Dios. Uste baino salto handigoa zan, La hostia. Hemen jende asko dabil, Guazen gora pixkat. Eta aurkarik banamanan hartuko ditegu, albalin ba. Kontuz. Hemen gehiago dara, me cago en la hostia. Hostia, ze monstrako dago hemen. Puta semia. Bueno, ze zulotan sartu gehan, me cago en Dios. Hostia, hau gorra dia gaina. Kakazarra. Pasio! Bueno, la hostia. Joder, hace zulón sartu gehan. Norbait tiro katzetik. Soportalexa barra, asuntua. Joder. Zarrez. Bi aldiz akau berdia. Vale, akatu deu. Zeldako... Joder. Itxo. Bueno, lasaitu dugu pixkat. Txateire gortu entzokea zue, oze? Zetok itxarra burrukatzeko. Zeldako stalfosak dirudite. Ba, ez dakit zer dian horiek. Onar dezadan bengoz. Ez dut jokatu Zelda klasikoikan. Jokatu dituten bakarrak dira Breath of the Wild, Tears of the Kingdom eta Link's Awakening. Beraz, esaia zuen ere gamer karnetan un entrega guardaten da... Eta, bueno, ja, utzingo dugu alde batea. Itxurak eritan jarraitzai. Bueno. Ze fantasma da tipo hau. Zein da arroputza hau. Lasait jo bai, Nei, holako arrokeirik ez,
Ez dut batek entzen, gauen dio. Hau hartu eta alde egiteko muko personaja da ematen, ez da? Ez dago ez hemen, bere kobazulo purtzile hontan. Honei izango jau, eskerrik asko posten ez utziaz. Aio. Aio eta aio. Venga, hombre. Flipao. Puto flipao. Nik esango nuke, ia joko guztietan stalfosa gaudela, baina noski zeldak ez ditut zuzenean etxaien izenak esaten, batzuetan eskuliburutan edo testuan daude. Bai, Ara? Elden Ringen bezala. Bueno, ez, Elden Ringen etxaien izenak esate izkizu, bai. Baina, bakizu, historien parte asko hemen... Seba, Joseus. Sé valiente, actúa sin miedo. Beldura psikologikoa, ez? Bueno, aholku hori kontutan hartu horko dugu, ez? Piskat erasokor jokatu horko dugu. Atzo hartolak Dariokin inetzun bezala. Bakizu doble mauler joku hauetan zuk Demon Souls bakarrik jokatu zu, hemen ezea From Softwareen saga entzutetxu ontatik, saga edo. Bakizu hemen historia objetutan da kontatzeala. Eman dezagun adibidetxo bat. Objetu importantetan egongoa pentsatzet. Nik ez dut asko jarraitzen, gaina jokunan historie liburu erosi nun. Liburu bat badago gutxinez, gehiago erango baina. Zei buruz. Bueno, 20.000 historia daude zea, objetutan. Bueno. Oaindik hartolan ridikulok bizirik dira duzure bihotzea? Hombre, zer ustezu? Lo ondo itea laurita gero? Eri esan bai. Lo nik beti ondo itea, Bai, era interesante da kontatzeko, lo uneko jokoaren historioa oso fantasia medieval oso sakona da, Osea, erdiaroko fantasia rollituen gaude, baina, nik liburu erosi nun, zemendikan ibilikoa. Erakutxeko izuet, bueno, ez zute erakutxeko, ez da zer ikusten kamara honekin. Baina, kontua, liburu bat erosi nun, nola, Adrian, ez dakize, Adrian Perez, Ez, Adrian Perez musikari bada, Adrian... Neko bat zen izena. Bueno, liburu erosi nun, persona batekin du histori dana bildu, objetutatik, NPC kontatzen gauzetatik eta hola, eta pixkat eraiki, liburu baten, historia kontauta hola. Eta, irakurri nun, bueno, erdiola irakurri nun, jautzi nun, ze... Pixkat infumablea netzako. Osea... Ambientazio bezala eta hola, trasfondo bezala eta guapo dago, eta hemen aurkitzean testuk eta personajeak esatik zuen gauzak eta hola, nahiko moloia da netzako, baina historia bere baitan hola eraikita pixka gorra da, pixka gorra da. Dana da, hola, errein nontan, etorri izan un semidios, eta gero ez da gizenien bi behatz moztu zitu, da bi behatz horiek agintzeu, ez da gizen, da... Kriston barbaria da, nire ustez. Oso zora da, netzako gilek da. Igual ez zian momentu honen arrapago, igual beste aukera bat egon marka dut, baina, asunto gorra. Ez da ofiziala, ez da ofiziala, baina, bueno, historie, liburuan bilen ez historie, bueno, da honetik bere eraikitzeko azkenen, pixkat gauza batzuko osatu beharko ditu bere imaginazioekin, baina, bueno, nahiko garbi daula esan nahi historia, ez da hor interpretazio oso libre bat, Non zaude? Non zaude? Non zaude? Bera. Non zaude?
Aber ikustea. Ze hostia ikusikoa, kakazarra ikustea hemen. Txuri beltzen efektuakin da, baina alrebez, eta zer ikusten. Fanfiction, fikzio, haize gailua. Haize gailua. Zeratik da fan haize gailua. Eta derrapatzen. Hostia, oso ona, Alare. Bueno, da Los secretos de las tierras intermedias, más allá de Elden Ring. Adrián Suárez Mourinho da autorea. Eta ilustrazioak Adrián Prado egin ditu. Eta 3D Juegos eta Lumberg argitaletxe katego, argitaletxeko. Historia berez ez da, hola ikearezko interpretazio libre egin beharrik ez dago, azken finean eraikitzea nik uste emate izunetik kan. Gehiago da, hori biltzea, ez informazioa bildu, eta nik uste pixkate interpretazio puntxu bat eukiko, utxune batzuk beteko zituen, bere imaginazioekin, bere intuizioekin. Baina, hostia, asuntua... Fan, haize gailua, ventiladorea, abanikoa ere izan liteke. Vale. Fan hemendik, baita, oinati ginda. Sin más. A ver, Gustavozko rollitoa oso interesantea, Eta Elden Ring jokatu eta historia pixka gustatu zion antzako tabla, nik uste oso liburu. Baina nahi, atzean grazio handiken. Nahi zonei utziko izuet, Horbaitek nahi balin bau, eskau, eta mailegoan utziko izuet. Hostia, interesante izan bazan bitzea berri euskal liburutegin sarean badagoen liburu hau. Zango nuke ez, baina izan leike, Izan leike. Aurrea lagunok. A ber, nik ustetena da hemen salto inberko ala beraz. Ze ez dago bideik eta jartzeu. Beti ez zelen ritmo mantxon nijoa, ez detela abantzatzen 2 metrore, ordu erdiro. Hemen jartze balin baigo, ze valiente actúa sin miedo, zan nahi du salto inberko ala. Segurtik ez dago bideik. Nik uste argi eta garbi salto inberatela hemen. Ostia, zein dut? Kauen dio, denbora pasau da eta jarrieten babesa jo nintzait. Kakazarra. Tonto motet. Nora guaz? Baina ze salto... Bueno, ikusi aldez hori. Ze barbaridade izan dan. Hori. Kriston salto zarra, Piedra de Forja eta baina hemen boss bat. Bagoaz buruzagi baten gana. Ugazaba baten gana esango nuke ez, buruzagi hobeto. Ez nik boss Bruce Springsteenei ugazaba deitzea proposatzen euskeraz. Proposatu ez, hola ditzea eta proposatzen mundu guztiko la ditzea. Ugazaba. Venga. Ea zer okitza duen hemen. Gogorra izango nik uste. Fazen. Lehenengo gauza, invokazio bat bihaldeko jot. Tomar por saco. Koldarra naiz. Eta ez dut lotxarik, esateko. Baina bizitza maite dut. Manaldi hau, ez zego eman, hostia. Engatazio, Honek hemorragia holako maukez, zerri horrek. Mandio galanta. Eta hor eskiba da hona indiot. Venga, ondo egea un momentuz. Eutxetazio. Ez dut eman. Hor bai, eman diot politia gaina, eman diotena hor. Eutxe pixka tortazio, hemorragiakin kontuz. Guazen deskantzatzea. Ez dut eman, hostia. Ez dare, fallo. Ez du zaila ematen, Baina, hostia, sendatu inda, zerri hoi. Hala, ez dugu eman daia gastatu indau zea. Urdina. Por cierto, ya tokauta iritsi naiz bosea. Hori esan berra hau. Hostia.
Asko laguntzeite nire invokazio txo horrek. Tasio! Hostia. Paso de galant. Sé valiente en el saliente. Planeta erdiraino gutxinez. ¿Cómo zaba? Ugazaba? Eutxi. Eutxi, zendauzu ere. Inbotazioa. Potxo. Bai, potxo indat. Nortu berrauket, potxo galante indetela. Baina ikusiko zuen bigarren hon igual pasaitat. Ze... Eskate tokaute eritxe naiz gero... Bialde manika milagrosa hori. Zea dela, holako indartze momentaneo bat. Erabili eta aurretik eta gero denboa pasaudet eta gaztabentzit. Tonto nahi datela, basikamente. Baina guen ja... Beste aldarte batekin zabarteko naiz burrukara. Eta ikusiko zuen. Maila politxa gora gutxikotela. Harimak bildu berri dut aurrena. Ez dakit dundaren, hostia. Hemen. Hala, jazta. Horrekin ja, lasai. Eta guain, ba... Lanera, tasio. Lanera. Zein naiz. Bi eskukin eskutu hartuta jau naiz ondo, Oso ondo, tasio. Segi empanada horrekin, Por la vida. Zer da, oian Andreok. Bueno, perfumista laundu zako. Ere invokazioa perfumista korrupto karmaan da. Ez da asko laguntzen momentuz. Ez da lanako gokin etorri gaur kontan. Gure perfumista. Mire nahi zai asko asmatzen. Precisamente. Akao. Ingatxo. Potxo, bazo gehiago. Gehiago ze? Kakaztu indut. Errapatu inago momentu txar baten eta... Eraso horrek asko kentzeit. Eta... bueno, ba... Hilinez. Onartu gara hau. Gaztau zaizun movida hoi. Ez bat eukitzea da... Badia bat tipiko objetuk, emate izana indar gehiago eta defensa gehiago, 5 minutuako, eta hola. Bada tipiko objektu egitako bezala, baina ze dauket, frasko bat dauket horrena. Orduan, hiltzen aizen bakoitzen edo ze bakoitzen, zutondo bakoitzen bete itea. Hori da asuntua. Eta hori, pentsatzen nuen erabiltzea, bigarren fasean, hola. Baina nahiz iritsi bigarren fasean. Egaitu, hemen dago, lagarri maz, ikustezu, azpin, hau da estuz normala, hau da magian estuza, barra urdinana, eta hau da beste hori, bial de médica milagrosa. Hostia, eulizar badabila hemen. Bata ematen, hostia. Bueno. Invokazioa, gero, harimak berreskuratu, eta geogoko, Harimak nun hil naiz. Harimak nun daude, hostia. Ez dut ikusten. Ez da baleko handi ere, Joven dios. No. Vale. Honekin ja... Hostia, perfumista katu ingoguela, kontuz. Hola. Ze transformazio ditu flipa honek. Behi txokerik ez, Txaldek, Umbre Dragon antiguo, Antzinako gizaeren suge. Antzinako gizaeren suge koldarra. Me cago en Dios! Berriz akau inaiz, hostia, eske ataka fuerte hoitan ezin dut tonto nahiten ebili.
Helipuerto bila ebilikoa mozka. Mozkitua, mustika. Aurrekon kopeten jarritzaian, iderren etxen jokatzen nahi nitzala. Eta esan zian, eski, kristo helipuertua, eta badu aterrizatzeko. Eta hemen, eta hori mentxan hemen E bat jartzea izatea, helipuertotan H jartzeboela, ez, helikopteruana. Mentxan E bat jartzea, eta zer da, helipuertua. Hombre dragón antiguo, altzea. Aintzinako giza irenslea. Irensle borrokatuan irela naiz, Irensle ikera ari naiz. Dieta nazio behar. Venga, gozen. Hostia, inbokazioa aitea ez du zait. Venga. Lehenengo harimak berreskuratu eta gero inbokatu, bale? Eta zio, lasaitasunez, Venga. Venga, bera harrapatzen duen pixkate despistauta, inbokazioa aiteko. Venga, bai, hor da. Hostiakoa inbokazioa eta hostiakoa prezio berdinen. Venga, lan bizkatintzak, perfumista. Lehenengo zartako ikera garia sartu diota ziok. Entzinako gizaren sobe koldarrari. Beste zartako ikera garri bat azioren eskutik. Kontu zain. Hemen batez ere iteituren transformazio fuerte hauek oso kontu zibil horre dago. Vale, lasai. Azteot eman, oso ezki. Hor bai, kolpe galanta sartu dioguna. Vale, kontuz, transformazioekin kontuz bereziki. Bitu, hemen da. Ez dugu eman, kaka. Horra ez dugu eman, kakazarra. Eskerrek asko perfumista jauna, laguntza politia, momentua proposen. Eta guain, ez dakit bigarren faseik baukeno ez, baina balin badago, laizteraziko. Beraz, presta daitezen pixka bat, bigarren fase horretarako. Transformazio gehiago, jakintza zerrik egin gon, nazkagarri honek. Ja kontrolpen dauko, asunto, mateunez. Rekupera guin da nazkagarri hori. Medio lagoik ez, Koldar. Aztate zerrin. Ridikuloa, hueltaka. Eman aldiot, ez diot eman, kabain duz. Hildik ego ala izan zen. Ez dinte zerrin. Lasaitasuna. Kontuz. Erasotzeko momentu aprobosatu patu dutazio. Perfumista lanean. Ez dio eman, gezki. Hor bai, eman dio galanta. Perfumistak atzetik, bigarren kolpea, koldarrarena. Ondo. Perfumistak hau indigu, momentu kritikoa. Bakarrik geratu datazio. Txantxak amaitu dira lagunok. Hostia. Txantxak erabat amaitu dira. Hemorragia, kakazarra. Maiok, tasio, maiok. Erasore inberko deu. Eta ez da, defenditza izango, atzo hartola bezala. Hostia. Hostia, bi kolpea dago, eskapain deu. Eman diu, bai, kolpe bat. Kolpe bat, jaun Andreuk. Eta garaipena. Antzinako gizaren zube koldarra, tasio zupe garaitua. Eta gran katana kazadragones. Arma bikaina lortu du. Ikus dezagun.
arma bikainazkoa. Gran katana reforzada con púas de grava a lo largo de la hoja y empuñada por el hombre dragón antiguo del foso del dragón. Tiene un efecto antidragón. El hombre dragón antiguo, antzinako gizaren sube Koldarra, antaño guerrero de la comunión dragontina, fue juez de los dignos devoradores del temible Jesús. Tajo y en de dragones, dauke. Eren zuen kontrako arma bikaina da emateunez. Hostia, kriston arma emateu, probatu inberdet. Bai, oso ondo izan, baina erasokorrago izan ez eukitzeko sendatzeko aukera. Zertzea, hartolan botileroa goen? Txalo! Eskerrik asko dizkidok. Ba, indau, pasatu indau. A ber, hau gisaixo bat zan, Hau tipiko kobazulotako bostxo gisaixo bat zan, ez pentsa kristona zaina indeten ikan, Baina, bueno, ze kristo. Olako gizajo askoak agordia joko pasatzeko. Bueno, arma hori gogon izango dut dragoi bat azaltzeanen probatzeko. Bitarten ez. Bale, hemendikan kanpo atako gea, eta hemendikan ze, ez dago zerrez. Bai, zoze bai. Beste bosardo bat ez, segidan, Zenbat ez, euskate, undiruita malau. 1000. El filo desgraba, bikain errenta itzorpenerako. Hostia, ini merko dugu laizter, ez, errenta itzorpena. Zain hor bialtzeien egin da, baina ez da iritsi bendiz, baingoz. Bueno, hemen grazi badaukeu. Eta, txon, zein berdet. Beitu, erakutxuk izuet nola dan hemen DLC honetan sistema aldatu itea pixkate pertsonaia hobetzeko eta hori. Batetik daukeu, beti bezala maila zigotzeko era normala. Kasu honetan, nire buruak tapatzeu fisiko eta versus golpe eta hori dana. Orduan ez dakigu ze komeni zaigun. Emateu bigorri gotzeko ondo uningo igula, baina ez dakit seguro. Fuertzak ebai. Ez dakit bigor... fuertza sartuko dugu. Ze arman erasoa hobetzeko baita. Hemen atributu defentsio daude, nire buruan inguruan, tapatzenen izenak. Baina erasoa hobetzea ere interesatzen momentuz. Aguantia ere bai, baina aguantiak bakarrik resistentzia eta karga maksimoa hobetzeko. Eta, bueno, momentuz indarrakin segitukoet. Bai, indarrakin segitukoet momentuz. Ikustezu, igotzenen izena da, bigor, mentere egoin unoz, zeti dago goita amagosten, zeti dago inbeste. Hortazen egotzen. Igual magia hobetzen nahitu nintzen pixkat. Igual, bai, nintzen gotzen. Eta momentuz fuertzakin aurrea. Orduan, hau da joku normalak jaba auken sistema da. Eta gero, hemen daukeu, bendiciones del reino de las sombras. Eta hemen hau igotzek, hoen bi fragmento dauzkeu eta igo dugu. Eta honek asko hobetzeu, multiplikau bezala itegu. Biderkatu bezala itegu ezea. Hobekuntza. Zeatik ez dago esplikazioik eman. Ez dakit zeatik ez dago esplikazioik eman. Baina, bai, hobetu itegu, a ber. Ez dakit hori nun jartzen. Hostia! Hainbeste gauza hau joko honetan, buf. Hemen estaminak initxututa. Agari, egin nintzen estaminak initxututa. Bakizu nahi guztia zaitela. Joder, hostia, ja. Guztia zait, hor 3 barra ikusten duzuek, gorri, urdina eta berdea, goian ezkerretan. Nahi guztia zait, paren eukitzei, 3 paren eraman nahi nitun. Baina gero kontura nintzen ez zala hainbeste komeni. Eta komenitzeiela bizitza gehiago igotzea. Orduan, dauzket berdea eta urdina paren. Eta gorri... horretik egon nahi hainbeste magiaren.
Bueno, komeni zitzaialako ez, arma honekin magia pixkat erabiltzet, eraso berezik ite ditutenen. Ite duten eraso hori buelta guzti horrekin daula, eraso berezioa da eta urdina bastatu ditu. Eta inbokazioak bai, orduan ba, bueno. Hola nabil, nire betiko... Hortik etorri naiz, ezta? Hostia. Jo ez. Bai. Nire betiko estilo nabil. Indarra eta epa, eskudua eta... indartxu erara. Baina, bueno, magia puntxo batekin gauzoietako. Inbokazio txo bat eta atake espezial txo bat. Ez pentsa bain mago bat naizenekan. Ez gai inoiz zola... Ez gai inoiz magoak izango. Baina, bueno, ba, pixkat. Jokuntan ondo tortza hori. Dragoian zurrunkak dira, ez? Zeuzatik lortu dugu dragoian kontrako pie del pico escarpado. Zeuzatik lortu dugu dragoian kontrako arma, Erensuge baten zurrungak entzuten ari orte gara, lagunok. Baietz. Hor dago dragoi lotia. Mangoite, Ez dakit, lo dago no ez nada, Txoin. Miratu inen katale joakin, baina ikuste da kataloga joak ez dula asko... Bitu, hola bai. Bueno... Movida hortan sartu behar dugu... Ustia, bitu noin otorren izen. Mapatik kanpoa, ja? Igual, bai. Hemen guian ez da ez erreongo. Hemen arkume bixexo batzuk. Oso gorra, induten hau txertan. Oso gorra. Arkume bat akau da bere herrima xurgatu. Vale. Ba ez dakit Erensuge bila jo norbera, oze, eske hori ja zonalde berri bat edala iruditzen zait. Eta Erensuge puta haiek ez duen egurra bango jela iruditzen baita. Zer iruditzen izu, Ez dakit, bate goik Erensugen kontra burokan azteko, ze zua otako ia... Behien Erensugek eritan hasiko ia. Eta ez dut laket. Norgehiago kamota hori, non beti galtzen atatzen izen. Kikilduta, Erensuge sistrin batekin. Bai, egia esan bai. Zait baino guztago Erensugen kontra burrokan itea. Iretzait kiston palizan hau gaiela. Boss bat bihurtukoa bere bossan tipografiakin doana, edo besterik gabe... Bate Matilda. Bate Matilda bere harimak xurgatu ditut. Eta hemen Mari kanzea aukeu. Invokazioko... altare hori, eta goin zer. Gure perfumista atera deu, lanea. Joder, txoin, ezpata hori hartukoet. Azkenen lortu duen ezpata hori. Nola zan, mundo? Beberan egongo, ez, oze? Noaino, Xavier. Ez que hain beste arman arten? Gran garra de dragones, mata dragones, nola zan? Hoja enastada de Leonora, hori ez da, gamen dio. Zan, katana... Dragoian kontrako katana bat zan. Os... Eskerrak lo dago, Ze kristo?
Gran Katana Cazadragones, hori da. Vale. Pues Gran Katana Cazadragones, a ver ikusten du. Joder, se matar mausket, me cago en Dios. Esto que de Roger Pidersorchi. Cimitarra. Colmillo de sabueso gaudanik beti erabiltzatena. Uchigatana, Nagakiba. Gran Katana Joder. Gran Katana Cazadragones. Hemen do. Hombre, neria asko zobia da berez, baina, bueno, a ber, hau dena propio dragoiantzako da, igual zozein gau, ez? Ose. Zaz. Eta atake berezia gauke? Bai, hori. Hori interesantia. Bueno, ea bazo zeite duen, perfumistan launtzakin, Perfumistan launtzaile politia da. Langilea. Eta, bueno, dragoi tonto honi, bere ordaina, emango jo, ze presta. Proba, dezala. Este bukutu, momentu. Ondo. Este bukutu nahi. Vale, katana zaronek ez du zerriten. Momentu. Vale. Bere zu eta elektrizidade koldarrakin kriston takateko eman digu baina. Eta gaizki, oso gaizki abeltz, egia esan. Perfumista lanen nahi da behintzat. Horrekin ez du bezaritzen. Kriston eman digu. Olako besteatekin hil dago da. Zikarezko hostik jotzeitu. Berezu berraldoi bada. Arrotuta dago. Bueno, nire arma normalakin hobeto, Arma normalakin hobeto. Argita argiatua. Zer dugu, behatzek eta hori. Bueno, ilargi. Pentsatzen, joan ze miniatura ingo jazun ze honentzako. Zuzeneko sorta berri honentzako. Ez dakit ez sorta izango gane, baina bueno. Elden Ringen DLC-a pixka famatu intzuen atea zanen, la hostia zala eta hola, baina nire irutzeit Elden Ringen iguala dala, Ez dauke momentuz behintzat, eski iguala irutzeit. Iguala. Nire irutzeit. Guapo do, baina hainbeste edukikin, hainbesteko zeakin. Nera pixka beteken, nahi bentzat pixka beteken matit. Ondo agoi ordu lan joa, Hau bai arma, gran colmillo de sabueso, berdinetik gehiago. Bai, hala da. Bueno, besta saiak erabatiko dugu, ereduzuko tonto honekin. Eta ez bali mael lortzen, aurra segiko dago, Eta bate importanek eren sole horiak hau ez, Agita gara pisatik zet. Hasieran bai, hasen izan Elden Ringen hasieran danak, hola, boss eta minimus guztik, completionist, lo otro... Akatu, bat ematu baina? Gero esan hon. Zer hostia. Holako... Dragoi tontok eta holako enemigo erraldoiak eta... Alde bate utzi izan ditut, eta zea. Inungo lotxari. Lotxa ispiriak.
gauza bat ingo dugu. Hau hartu. Bazpare, haure bai. Ja, ondo hornituta. Guazen. Eman takatekoa, este goma. Este goma horre. Traketx, tasio. Hor bai. Guazen. Uf, eriotzatik gertu, tasio oso gertu. Nahi baino gertu dago. Nola bala libratu beha. Non da? Este tema nahi. Joder. Gustan, eman. Urtzila. Perfumista bizi aldao. Bakau endo. Zer pasa gure perfumista matxiak ez? Bakau endo son. Takatekoa. Eman diogu, takateko ederra. Bazen lehen bailen. Urrutiaka peligrosoa. Bere zun azkarri horreken. Eriotza oso gertu dago. Hor libratu egon nola bait. Hor, takateko ederra eman diogu. Ostia, zen dagoen alda, oze. Ogoendik anain gutxik endu diot. Oso, Xavier. Eriotza dator. Taka. Bazen bere gana. Zima eta gertuko beto. Zerate jundan gora oldarro hostila. Venga, jetxi gai. Alturitas jokatzen, Tonto bezain bortitza. Bai, pasó el mejor vídeo con sus perfumes. Infernoko batien. Bai, nazkau naiz, etzai gustatzen borroka klase hau. Etzai bate gustatzen da. Beharrezko balitz. Ingo nuke, baina nola eztan, ba. Ari berreskuratzea jongo ga, gozo. Hartu eta venga, Zital Ride. Zitalen uldarraldia. Kaixo Zitaletan laguna. Zaimuzate Full HD Guztaldak Zital. Bueno Zertan ebilizea Zital, ze jokutan?
Ni hemen abil Elden Ringen DLC-akin. Zemat? Joku osoa DLC-a kontutan hartuta. 122 ordu amakita izo. 122 eta gehatzean hau hendikan, hendikan... Rutin. Bai, potrutra arte da kost. Jogalia die horrozu edako. Ba, paso egin dragoiaz. Bai, paso egin dragoi. Eren zoke koldar hori. Rutin, Ez dakite ikusen una aurreko nagaz. Naiz gogatzen nahi jokuan. Zagun aitzei dizena, baina. Bueno. Ba bai, egingotena nire arima sorta hori berreskuratu. Bueno, arimak Dark Souls entzian, runak dira. Baina, bueno. Gauza bea da. Google lertzako gauza bea da. Grafikoek minimuen, PS4. Bai. PS4, adizkide, PS4. PS4 ez dauke aukeratzeko. Beldurrezko baten pase eginez, baina urduri jartzen daute errobot horiek eta ies egin dut. Estaño! Kaixo! Bai, a ver, PS4an... Grafikoak, karo, ez dira PS5-ekok edo PC potente batenak. Baina, bueno, nahiko politxea dago, Nik grafiko baino hori gehiago, FPS asuntoa ez dakit dola antzemate zuen. Ez da, Play bosten di joan bezain fluido. Baina, bueno, nahiko txukun dabil, Momentu batzutan nola ralentizazio batzu daude, tipiko leku handi baten aurkari askokin eta bar. Orokorren nahiko gustagarria da. Gustagarri, Estaño, zertzabiltz? Pasa eginez, baina orduri jartzen dut errotik eta izin. Estaño, zuk esplikatu diazu zitalko zertan izan, ez? Vale. Nola kaixo, hemen nago azizatik. Azotan, egon ja, Estaño. Barkao. Hemen animali gozo batzu daude. Kaixo, Dio. Galanta, Ni ez dakit ja nondi nabilen. Hemen ikustazu mapa... Irekita duketen mapan partea ja pasatu du beharki. Nik hauek erasotzeak ez tonpena emateit. Egia zen. Behin bizitza egiten nahi dianen. Eta hor txotzeko itau. Lasai. Gabon Estaño eta Zidal. Gabon Ilarki. Ze pena eta ze kristo. Pena boteia. Animalik... Ez dut bakatzen normalen. Ez balimana oso gaizto jarrita. Hemen erenzugen estatua muko atzo duzkeu eta ostia. Hemen... Uste... Ez nintzen, uste no maitzen ez. Baina esango nuke hemen... Zonalde dragontino bat, o dragontiniano bat, ez egin nola ditzegin. Ze pasatzea? Olako aize bolara dago? Hemen antzematea, pixkat... Argi pixka gutxiko dagote, guztazuen nola moitzen argustu hori. Ez da oso parte honeko, Diariak hortasun baxua dula antzematea, PlayStation lauan. Bueno, gustagarria da orokorren, Pixka gogorarazteit de Metal Gear Solid bosta PlayStation 3an. Guztu jokatu nuen dola, baina gero, karo, PlayStation lauan protu nunen, zenon, ostia. Aldea zagok. Baina, ondo jokatzea, ez da problemei, Play lauan jokatzen joko hau, Hore, Play bosten joko hau alimazu, onta pasatzea, pixka gorra da.
Nien hola xumea naizen da, hemen nabilen lehilagoak ino hendikan ba. Todo problemik. Nora iritsi gara lagunok. Zonalde Dragontinoa. Nola nahi ere. Gran altar de la comunión dragontina. Efectivamente. Banekin asunto dragontinoa zela. Hori NPC jator bada, lagunok. Hitz egin dezagun. Ze kontatze egun. Hau leku politia selfie bat atatzeko, honekin. Bitu ze dragontino. Olo, ze furro klase dago. Hola jarrikoa, bai. Selfie bat eta behar dago. Baina ezin dut bialdu. Zuzeneko itenen izen bitarte, no? Nahi asko guztaz zaite, joku Elden Ring eta Zelda Breath of the Wild estilo hortako jokutan mundu irekiolako artistiko eta elegantetan selfie gateatzea guztaz zait. Ega uzemuz behatzea segun. Kaptura de pantalla eta bialduta dana. Bueno, korrate utzeko eta nahi zikoen bialtzen zer, ez dela. Vale. Haura, imerko nukena da, garai baten iten bezala, Mastodonen jarri poemak, nire poemakin, da... Ez, bideojoku bateko olako fotograma bat, eta gero nire poema bat, eta bla. Baina, bazte denboa egartzen olako historietako lagunok. Zesan gozu da. Hoi brutala zen. Hoi, y mañana no, ilarge. Bueno, eta guain, hemen importantea litzake. Opa, Gabon, berriz ere, zital. Gabon, berriz ere. Baina lehendikan hortzen jan, ez da, bai. Elderin jogazue, aztxitxak. Bai, egia esan jogazue da, hombre. Hain luzea da, nahi pixkat luze egiten izatela, Ja, pixkat beteka bat itela. Baina, bueno, azken aldin, oza, nik joku normala barriro ibiltzako gogu, Joku normala, hor bukaraino pasauta utzen hon. Azken bosa eta zailena bos horren faltan. Nola, marika ez. Osos nola, Malenia eta gero azkenengo bosan faltan utzen hon. Eta aukit segila bat eola barkauta, Bai, Malenia enun pasau, Hasi nintzen, baina, bueno, manekin zaila zala, zen hon, bueno, gogo isiokin hartukoet. Zer momentu baten. Malenia Trump. Eta hori, eta guain DLC-ekin berriz isiga. Nire helburua DLC-a pasatzea, eta gero ja Malenia, eta azken bosa, eta ja, fuera. Oin nora ezen nabil zital. Nora ezen bitu, ze pantalla argazki atetzeko aukera da uno antxe. Ai, ama, ikeragarria. Ikeragarria. DLC-ko eren zubie ultra txongue. Ikeragarria, lagunok. Jode, ze argazki politia. Hau da, barrokia. Vale. Me caben, tío. Bueno, selfie aterata. Eta guai noan joan babitu zitalko. Guazen nik ustea mapa. Eske behitu mapa hona iritsi naiz. Hemen di bueltan torri naiz. Hemen erenzu erraldoi bat zeon da parea saiak eren ditut. Akatu dino bere zu hostia horrekin da esan bueno, bani joa horreak horreka. Eta hona iritsi naiz. Eta hori nahiko nukena da mapa bat bilau. Hemen mapatxo bat. Eta gero, pendiente auketena da hemen kobazulotik adetorri nintzen, inguru ontatik. Eta gimerretena da, bueno, pixkat indartu, eta hemen pendiente utzen un bos bat, inguru ontan, ensiseko gazteluan, ez egiten mentzaneo. Bai, hemen izango zen, Kamara el Señor del Castillón. Horrea joan behar dut, bos hori pasatzea, gero, hemen geuzitzaian beste asuntoa, lehenengo bosa pasaunun hemen, Teatro de la Bestia Divina, horre lehoi dantzaria pasaunun. Eta hor goien holako magia moko batekin seiauta dago horre gazteluan goiko partea. Eta horrea, bueltatuko naiz, bari.
sello hori pasatzen. Legoie bekatxa, bueno, ez dut nahi zaila iruditu, nahiko azkar pasau nuen, baina, kontutan hartu inbokazioak eta daundan erabiltzatela nik, osea, modu errezen jokatzea ezela da hori. Laxe. Eharra. Hombre, a ber, ez dut asko esploratzen nola hobetu lehiken gehiago eta errezago eta inbokazioak eta magiak eta historiak, Simplemente hemen dauketen nire zea, nire... Epa, baina zen da. Hor dauket nire... Harrik uste du. Perfumista korrupto karnaan, hementxe nire arpeian azpin daukezue. Hor dauket perfumista korrupto karnaan gehizazpi, inbokazioa prestauta, da beti horrekin ibiltzen naiz. Hori botatzeiot eta bost batzutan, bost fuertetan zea dago. Beste, osea, hau inbokazioa da, nola itzeo, nahi? Inbokazioa da, ez bai. Hau inbokazioa da, espektro bat dezala inbokatzezula, eta gero, bosan sarreran, dago lurren hor beste inbokazio batzu dut, eta hori ere bai, orduan bi lagunekin ibiltzen naiz, porai. Horratik, lehoia zaila zen, baina, eske, bi lagunekin da zea, hirugarrengo lagorrengoan pasatu, non? Gero, honeko txetautan joan ere atake espezialakin daula, eta venga. Baina, estilo hortan, pixkat arroskortuan egon, da iritsi nintzen, hemengo bosea, eta hemen ja, enez batzen boseak nola izan hon, baina horrek paliza bat ezen pixkat. Eta orduan, oengo erronka da, pixkatek gehiago txetatzea. Eta hortako lortu baitut, hortako lortu baitut, nik uste oso importantea dela hemen, lortzea, bendiciones del reino de las sombraseko, bendiciones del árbol umbrío. Hori da pixkat atake fisikoa eta hobetze izuna. Eta bestia, bendición de cenizas de espíritu venerado, nik uste hori magiantzako eta invokaziontzako eta hola dela. Bueno, uste, irakurri egin non baita, baina ez dakit non, erakutxeko nizuak, baina ez dakit non jartzezun hori. Orduan, plan hortan nabil. Estainu, behar jondeizula, ondo izan, ondo faldu, eta urrengo bat arte. Urrengo astelenen gaur berez aten txanda zan, gure astelenetako egitarauen aten txanda zan, baina zintzun, eta nien izbe partez. Urrengo astelenen aukerez bana bilarri tokatzea. Osaka, urrengo astelenen ikus irakor dezagun elkar barriz ere. Nik elaizter bukatuko, baina zer du da. 10 gutxi, 10etan oso behan du izango litzake, baina bai, 10etako behan dunez bukatuko. Eske nahiko nukena dagoain da, hemen erreiten nahi zeuz. Examen al altar, oiztetin. Me caben Dios. Comunión con Bale, ritual de la comunión dragontina, marcharse. A ver, hau ze asuntoa. Tiranía de Bale. Efecto del objeto invoca un temible dragón que provoca explosiones abrasadoras al rugir. Interesantia. Hau. Invoca un temible y golpea con su barra de llamas fulgurantes. Objetos adicionales. Ze falta zaigu arc 59. Kaka. Eta ritual de la comunión dragontina. Haure ezin duguin. Aliento de llama espectral, berdeu fedea eta arc. Ofrecer 3 corazones de dragón para hacerte con aliento de llama espectral. Zer itzeiz, interesante hau, ez? Ikusten zagun pixkat, zer dago? Ze kristo dago, un encantamiento de la comunión dragonina. Transforma a quien lo conjura en un dragón que exhala una llama espectral. Cargar el ataque aumenta su duración. Eta idiritzen oso interesanteare. Baina zehozertako hauzket dragoi zeak, ez? Dragoian bihotzak. No sé, saiatengo ga? Ez que gero ezingo erabile, ikusten zuen fedea, atributos necesarios, fedea 23 eta ark, ez da ditela zer dan, arkano kakazarra. Hau ez da niretzako ignako asuntua. Onartzadan behingoz. Eta bueno, baina inberdetena da bidea bilatu
aurrea jarraitzeko eta bereziki mapa lortzeko, lekuntako mapa. Ze iritsi alde hortatik eta ez dugu mapa lortu, eta mapa behar dugu, eta ez dakit hemen bideik badago, Ez dakit ez da, ezin dugu... Opa. Zaldie, bai. Hemendik ez da bideik. Ez da. Eta... Eta nora, guaz hemendik. Asio. Ez dakit bideik nada. Kontuz. Erorketa tontoik ez dugu behar. Vale, hemen badago bidea, eta hemendik nagoaz. Uste torrean itzala. No, seguro. Behar detena da hori. Mapa irekitzeko... Lehelau mapi etopatxo, bai, eske hori nahi atin. Hori nahi den mapi etopau. Nina ez dakit nondan. Ez da markauta, nondan mapi... Baina laizter topatuko dut, Mapa lortzeko beste... Katxarritoiek biztan egoteia. Nahiko horreza izate topatzea. Hoi du, kostalde eritxi gea. Kostalde eritxi gea lagunak. Ez da asko ikusten, baina... Ikusten belainoa. Mapa bila joan behar du, venga. Zitalek esan bezala. Mapa bila. Jo, bazitale, lehen reina nolako zalea izan da. Mapi itxasarrixetan dauz, mapa zatixek. No jodas. Itxasarrixetan? Eta itxasarrixek non dauz. Nik uste nun mapi egiri. Mapan. Ez da markauta, ez? Mapa zatixen non dauden. Ostia, zein net? Ze kristoin net? Ostia, hau zea jo naiz, joku normaleko mapa jo naiz orkau. Bestia tierras intermedias da hau da Reino de las Sombras. Vale. Hemen inguruan, egon behar dugu. Itxasar gixetan, gora hau eta eskoirau. Hauek? Ahí bala, hostia, horiek dira, Hor bai. Eta hemen bekoak zetik ez dira saltzen. Osa, zesan nahi du, aurre bisek. Osa, hemen berako mapat dana angoiko hietatik irikiko etela, esan nahi zu? Hortik? Goiko bat ez eingo da. Bai, Hola, txabal. Bai, hostia. Izen lehiena jakordaten. Bueno, nola oso rutina hortikan, momentuz hau pixkat esploratekoet. Hau pixkat esploratukoet eta... Jo, eske, ara iristeko nik uste... Hemengo bosak eta pasau emerko ditut, ez? Araño juteko... Osea, hemengo zonaldea pasa emerkoa, Eske, erdizka utzita, Zonalde bai. Launak.
Bueno, ba... Behan du xamar da, eta bukatzen. Bueltatxo batzuk eman, da... Horrela horren gutxi. Epa. Zer dago... Tumba oculta de Charo. Las Charos. Guapa dago, Amiga de Margari. Bai, pixkate zurbil nago, ezta? Ba, ez pentsa, gaur pixkate egun patxala eukiet. Gaixorez. Alergiakin ebil, udabeliko alergiakin. Eta nik uste eta alergian gainetik katarro hori harrapa detela. Ez nekin alergia zan, katarroa zan. Manual de sepulturero. Zer da hori? Amplía el catálogo para crear objetos. Registros sobre las técnicas de creación de los guardianes de tumbas que observan a quienes descansan en el reino de las sombras. Adquiere conocimientos para crear lo siguiente. Piedra de espectro. Ulako gauzapila dago joku hontan. Beitu, oain emateu jokua txuri beltzen dala. Zaiz horitzen? Joku baten ere kamarakin, emateu txuri beltzen. Emateu modo Kurosawa jarri daula. Zeakoa, eta Ghost of Tsushimakoa. Kamera zintzen ez hobetu efekto moloia jartzera duzu. Bai, os. Ordena horrekin jagola initzan, azkenengo zuzenekotan. Eta kontuatu naiz PlayStationeko, oin PlayStationetik eniz zuzeneko egiten. Eta PlayStationen intzaikela. Eta bitan efektu antzekoa jarri, orduan, ba, hau da nire estilo berria. Zer ditzen. Ni bai eus. Ba, bitu, Ibaios, gaur justo UEB-dekin Me caben Dios, gaur justo UEB-dekin aztekotan egon. Baina pereza matitu ordenadorea piztek eta hola. Eta esan edo, playan ingo, playan ja hau jokatzen hasietan egon, DLC-a. Eta esan edo, playan jarriko da fuera. Ordenadorea pizteko pereza batik izan da. Baina UEB dor dauket prestia instalauta eta... Zure itzulpen bikainakin da. Bueno. Joko hau artistikoki egia zen kriston barbaria da, Bide hori akatzeko kriston pereza mateitz, ja ulako pila atakau ditu, ja. Hori ere bauk, enemigo aurkari birziklatu asko dago. Ba, a ver. Ditu ze kostalde kuriosoa, Webet, bai, elderrein antzekoa. Oso estiloko gira, bai. Hemen mapa izango dute dugu. Arraki. Ez tomaten. Mapan paretak ez teolakok. Bueno, zitlako baina zatu bitxasargi batzutan daudela hemen. Ez, lasai jolazteko oso joko hona. Bueno, hemen sutondo bat. Beitu, han beste bat. Ez. Ez. Sutondo bai, baina mapa ez.
Jode, hostia, mapa nunengoa. Baina arte, mapan zonaldeek ez dira aina hundik. Zitalek esateu, itxasarrik... behitu hemen azaldua, itxasarrian zea. Behitu, bale, lehenetzen ondo behin bai. Ezke itxasarriak markatzen gu, mapa lortzeko lekua itxasarri behitan dago. Eta hemen bat azaltzeko guen. Ron arontz joan behar dut. Igual behiratu indetelako ara, azaldu inda. Ona... venga, mapa lortuko dugu. Epa, gozen. Mapa lortuko dugu. Eta gure esan behi gorko zuzeneko izi. Gauko amarrak gertu ditugu. Afaldu ez detin, megindak oskorra indet. Ez dakit baina afaldu ez. Bero honekin duztu betolak piston gozeare. Beroa, gela hontan dago beroa, igual kanpon jaz. De hecho, lehio erikiko eta pixka preskatzen. Oitxo. Costa Cerulea. Lase gaude hemen, bai ez? Ez, kanpoa preskatu du hemen behintzatu. Gela hau da berez pixka beroa. Gero nola, beste traste askoten playa eta argi hori eta zena horia eta horrena horia, beroa duga. Jo, agia zen setup hau bikaina, PlayStation lauen zuzenen, ordenadoren hainbeste historietan hasi gabe, portatila ondon jarri eta txatakin, biztan... setup hau insuperable da, Egia zen, PC gamer bizitzan etzako dauker interes bakarra euskerazko jokatu alizatea, Gainontzen, bat interesatzen. Bueno, eta gero baitare badaude interesaiatze zaiten beste arlo bat da indie jokok eta hola Steamen bakarri daudenak eta hola, bueno, PC-ako bakarri daudenak eta holako gauzak badare. Adibidez, oen dela utxe jokatu nun bat asko gustatzen The Beginner's Guide eta gero sortzaile igualan beste bat The Tiger, Dr. Langstop, The Tiger and the... ez dakize bakize eta atrako ez dakize hori adibidez debaldeko jokua da eta hori PC-ako bakarri dago osea, holako gauzak kenduta joku edanak ateako bazian PlayStation eta Nintendo Switchako eta euskerazko itzulpenak, bueno, en un PC jokatuko, baina ni pa dios. Nunga beltz, eta zio. Bale, arontz. Betxo. Hemen dakau mapa. Double Mauler, Gabon pasa. Double Mauler, ondo izan Double Mauler. Gabon DM. Bueno. Se ha encontrado un nuevo mapa, Costa Sur. Betxo, ze ondo? Hostia, mapa zati galanta indau, Zati galanta desblokatu dugu. Hau... ibiltzeko moduko zonaldea izangoa, edo... edo era bat arroka inaccesiblea, ziritzeizu, Ez dut ikusten hemen aktibidade handik, inguru hauetan. Bueno, hemen hemen gau eta hemen izkinen joak marko dugu noski.
Horkora iritsi behar dugu. Bitu, horkora iritsi eta hor bukatuko zezuneko, venga. Bertan dago, aldien joteko hori ez da ezer. Ara, erraldo inobatua dago hor, zai. Latoso hauetako bat. Ostia, hauek erasotzen... Kontuz? Ez dit ez darrein egia zen. Nahiko eskasi zen da, erasoa. Uf. Olako hogei batako ditut honezko joku guztin zeharren. Egiari zor. Berzikelapen badago joku kontan. Zero zabor joku kontan, Lan aprobetxatzea. Hostia. Manen diogu ederra... Zast. Venga. Pasa txokoa. Eskalada egin daiteke hemen? Ke ba, ez. Hemen salto... Salto txo bat ola, goraka. Oso ondi ere ez da, listo. Eskalada egin eta olako kristek ez da. That was Breath of the Wild. I was the Breath of the Wild. Hemen izango dugu, flipagon bat zai. Pentsatzen nuen, hemen zoze izango zela. Hostia, kontuz eroi gabe. Hostia, eroi gabe, Hostia. Ez ezena? Bueno. Iritsi gara goraino eta bate guztia hundik ez da hola, Ezer berezik ez da hemen goian, Egiari zor. Baitu, ze ikuspegi hemendik. Mateu jarraitzeko bidea badala, Alaurra segi. Hostia. Ez da momentu txarra selfie bat atatzeko, ez? Egin, proba. Selfie txoa. Eta bueno, lagunok, uste eta agur esateko momentu dala.
Ikustet. Puntu hontaino iritsita. Joko hau magiaz betea dago. Bai, hola dago. Jokoa berez kristona da, Honeko ainda hundia, ainda arraldoi, hainbeste gauza gare. Niretzako azkeneko nekau iteula, baina mundu ireki guztikin pasatzait hori nahi. Berez artistikoki eta kriston jokoa peitu. Ikera garria da, Urrezko zuaitza. Eta atzetik kortina atzu bezala dauzke, Piskat el show de Truman sentsazioa mateu. Kortinilo horiek ze? Hori nola azaldu dezakegula honok. Kortina horiek. Ikera garria, artistikoki kristona, ikera garrizkoa jokoa. Jainkoa da. Joko harritzekoa, baina ez dakit zesan. Ez da nire joku favoritoare. Esan izote, From Softwareen beste edozein joku gehiago guztia zait. Hau baino, edozein Dark Souls, Sekiro, Bloodborne, edozein nahiagoet. Eta bestalde, adibidez bat, Zelda Breath of the Wild edo Tears of the Kingdom bezalako jokuk gehiago gustatzen zaizkit baita hau baino. Ez dakit nola esan, joko honek beste sentsazio bat ez dela emateite zaila da eskribatzea. Nire preferentzitan ez da guain goien jasoitun kritikak eta notak eta dana baino nik untxoet berago kokatzen nire gustotan. Mundu irekia delako? Bai, baina pixkata initzen konparatzen batetik From Softwareen beste jokuakin, eta bai, alde hortatik joku itxi bat gehiago gustatzen zait. Hore, honek esketan auke, mundu irekia auke, baina gero gaztelu bat iristazea eta ja Dark Souls muko baten zaude. Baina hain erraldoia da, azkenako luzen zitzaian da sentsazioa pixka garraztu bezala itea. Eta hori, eta beste mundu ireki batzukin konparatzea balin baet, adibidez hori, Zelda berri hauek nahi gehiago gustatzen zaizkit. Eta konpara dezadan beste mundu ireki batekin. Zelda... Ez dakit zeinekin konpara goia, eske mundu irekiko joko gutxi joko ditu nek. Megamen Dios! Espista benez, bai, akatu dago, beste zea, bare zarroiek, hostia. Ai, agur esan berren nago, berandu da, eta nahiko ekido gorkoz, Elden Ring urrezko zuaitzaren itzala, indeuleneko partidatxoa, zuzenekoan, eta bamorrak eman txuzte, bai. Oso ondo, eskerrik asko, zeuri, zeuri. Eta besterik gabe, lagunok, besarka bana, eman pasa. Ostia! Ezin dela paken despeditu joko ostia hontan, beste bare zarroiak etortzea dela. Dios! Paken utzi, Ostia! Eta dizkidok. Datorren azten ez tegin hori tokatzen zaio, baina hori ere galduko duela uste dut. Ez datorren azten ilargi da. Ilargi izango da, beretan garronpa purtzeiakin. Ordenarea pizte animatzea lehen bat, setup kontu hori ez da xamurra. Hori ez balin ba, beste dozte eskeniko dugu, datorren azten ilargi. Eta ibaioz, ondo izan, eta ilargi. Zure bai, ilargi zital, doble maulor, katoki nabarra, eta gaur hemen izan zaten beste abar luze bat, ez, horiek izan zaten. Eta peer-tubeko eta YouTubeko ikusentzule ere, besarka bana, ondo izan. Hemen tasio zupe, jarraituko dugu datorren azten, edo hemendik iruzpala beste. Ostia, nire behatzak marrazki bizunetako kemateko edo bantxe bertan.